Aurten, gabonetako ekitaldia kartoia baten atzen ikusi beharko duzu. Ezberdina bada ere, gogo handiarekin etorri gara, eta beti bezain pozik parte hartu dugu. Ale, badakizu zer, aurten abantaila handia daukagu. Zeo zer txartu ateratzen bazaigu, gelditu eta berriro has gaitezke. Egia! Ez da inen enteratuko. Grabatu, itxatxi, ezabatu, berriro grabatu, moztu... Amaikatik imilio egin ditzakegu. Aizu, Galder, hori ez zenuela kontatu behar, disimulatu nirekin eta barri egin. Ikastolan egiten den guztia zuzenean grabatzen da eta ez dago ni trampa ni karton, ez pipi mailurik. Haute, bai, ala, baina az gaitezke. Lehenengo mailakoek polizeo saldaberu abestuko dute. Eta horrekin batera, koreografia sugarri politan aukeratu dute.